Ongi etorri Gamer Ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Zaldeon eta ongi etorri Gamerauntziaren 5. denboraldiko 12. atalera, 109. atala dugu gau, eta dakizuen bezala, astelena da, atzaldeko 5:00 eta hemen gabiz grabatzen zuzenean Twitch bidez, Gameраuntziko Twitch bidez gure gaurko atala. Gero, noski, hau FM-ean, naiz irratian entzuteko eukiko dozue, entzungo dozue, aste arte gauian, gauerdian, amabietan, eta gero bestelako plataformatan entzungai izango dozue, bai? Pertube, YouTube eta Spotify eta bestetan. Eta, gure komunitatean berri izateko, gamerauntzia.es webunea daukazue, eta bestela Gamerauntzia bilatzen baldin badozue Telegramen, bertan parte hartu ahal izango dozue. Ni Damian Madina baitia naiz, eta nirekin dare Lander Untzueta, eta Aritzo Diresola. Atzaldeon. Opa, atzaldeon. Arratsaldeon, bai. Zemoz daia gaur, goguakin? Bai. Bai, gogotxu izan. Badekuz, ez dira igual albiztiri potentinak ez, baina nahiko gauza interesgarritxu dauz, eta heltzeko gogoaz. Oso bariatua, esan nukenik. Gauza txiki asko, ez? Hori da. Hori bepolita. Nere gaitzik, aurrera. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Lehenengo albistea izango da kontsola eramangarrian merkaturatzea ingo da bela, Xboxek. Baseukan, helburutako bat beti izan da, ez? Azkeneko urtetan lanian da bizena, eta Phil Spencerrek, Xboxeko arduradun nagusiak, Bloomberg agerkaria edo aldizkariari esan dotza gaiu eramangarria prestatzen da biltzala. Orduan, ematen da errealitate bat izango dela, eta goguakin zabiltzaten hori, sentitzen dut, itxura danez, itxoin beharko dugu. Onjokan asko falta da, urtiak, esaten dago Spencerrek, eta oraindik prototipoa sortzen eta probatzen da biltza. Berak pentsatzen da, Spencerrek dino, espero dagoela ez, espero dugula danok, erak olako zerbait egitea, eta hardwarea sortzia oso luzerako lana dela. Orduan, hori, geroago komentatuko dugu, ez? Baina ikusiko dugu, ia garaia atzeratzia idea hona dan edo ez. Erak esaten da, gure taldea sekulako gaiu berritzaileak egin ditzake, baina une honetan gertatzen ari denari buruz jakin nahi dugu ikasteko. Eta epe laburrean, Xboxen aplikazio ofiziala hobetzen jarraituko da bela, egungo bideojokoen gaiu eramangarrietan hobeto funtziona desan. Eta izan be, eramangarrien merkatua dago inoiz baino pilpilean ero goriago esango dugu. Alde batetik Nintendo Switcha kristonetako pelotazua izan zalako, 196 milioi kontsola saldu zitsuan, eta hain Switch bia badator, eta aldi berean Steam Decka kristonetako arrakasta izan zala, eta irten ziren Asusen, ROG-Ali, Lenovoren Go, aurrete ja bazeoan, GPD Win hauz txinua zan, betikua. Hori da. Eta, kontsola horrek danak, azkenian oindare inoiz baino potentiago merkatuan. Steam Deckak nik uste dut nolabait, merkatu alternatibo bat apurtu inzebala, Nintendo Switchak berak revolution hau inzeban, eramangarrien eredua, segaitik bihurtu zeban kontsola bat azkenian telebistan jolastekoa, eramangarri. Eta gero Steam Deckak demostrau zeban, hor badagola merkatu bat, jende bat prest dauana ordenagailu potente bat eramangarri bezala erabiltzeko. Hori da, también igual aipatziarren, eurrekoan aipatu bi esan, justo Australian estrene biharra da, Steam Decka, eta Valveko garatzaile gentzien elkarrizketatxu baten, aipatzen bi esan datu batzuk oinartien estizenak publikoak izen, baina antzadan ez, bideojoku zehatz batzutan, azkenin Steameko katalogo oso handitze da, eta zinezko da kontrolatzi orokorren zema jolasten dan bakotxien, baina adibidez aipatzen bi esan Prince of Persia The Lost Crown, Deep Rock Galactic eta lako jokuek gaur egun injar nahiko txudekinak, antzadan ez Steamen
jokalari zen 10%, 20% artien joku horrenak bentzet, Steam Deckagaz jolastu da joku horretan. Orduen, kopuru nahiko handize da, claro, aipatu dugunez, Steamen joku pilo dauz, eta zilik esan euneko hori orokorrera aldanik eruan aldanik, baina landa be, nahiko zenbaki kopuru politzea dela, izango neke. Bai. Nik uste dut Steam Deckana izan dela iraultza bat zentzu guztietan, ez? Nintendoko izan dan bezala, beste igual esparru diferentia da, ez? Baina nik uste dut jende askok etzebala kontemplatzen kontsola eramangarri bat erabiltziaro erostia, Steam Deckakin ikusi da bela ostra. Nere Steameko liburutegia, PC-ko jokalari bat naiz, sartzen do gainera GNU Linuxekin, eta nahi duten egiten dut. Eta gainera ikusita, nola ibili dien, softwarea hobetu, ez? Gaur egun, pasau dia, 3 urte, ez? Bai, 3 hori urte pasau agitxo dia, bai. eta eta gaur egun onjokan kristonetako makina da, ez? Bentsat, gauza pilo baterako balio dau, eta ez ga aspertzen. Eta gero gainera, irten diek bere konpetitzaileak askotan potentiagoa dienak, naiz eta pixka garestitxoak izan, eta, bueno, erak eren roioa dauke, montatu ditue Windowsen irudi txukunak, ez? Erabiltzeko, eta ez dakit, nire ustez oin dago kristonetako momentu honian hemen sartzeko. Gainera, Switch bia irten bidan garaian, ez? Eta oraindik Steam Deck bia, ez dakit hau komentau izan dugu, baina noizko pentsatzen zeben irtengo zala, edo? Bakit oraindik denbora geratze jako. Bai. Asmoa da, urte terdi, 2 urte barru edo, kaleratzie, iragartzie bentzet, hori aipatzen bien balbetik. Karo, ez dakit, interesauko jakoen, hau baino pixka lehenago botatzea, edo nola, karo, Steam Deck bia irtetzen danean, ja Xbox portable bat, probatzia, ez? Zu jokatzia ese moduzko izango dan, ez dakit gainera kargarri izango dan. Erdoan, oin igual momentu politxa esan lehike. Bueno, desde luego espaldin badauke prest, ez dauke prest. Bai, nik uste dut bentzet preziz hartu birko zirela, Segitze da, Steam Deckan aipatu dugune dana, ezta? Zelako arrakaste eduki da ben, eta hainbat joku mugitzeko gai dela. Baina zentzu baten, Xboxen errue edo eskuzabaltasuna izen dela esan lehike, ez? Karo, Xbox Series adeko isa oso potentie, joku jarrazko dekona, joku pila mogitzeko, baina gero Series S dala bere anaitxekizez, horrek muga asko ekarri deuz, garatzaileen, pentsekeran edo, atal grafikoari lotute bat ez be, hainbat eta hainbat kesatzen entzun izen dugu orokorrien, klaro, rolloa dala PlayStation posterako eta Xbox Series izarako joku bet garatzie, eta gero pentsetan, hainbat muga sarri bierdo zuzela, bai ala bai funtzione bierdeu Xbox Series esen. Ez dago aukerarik, bakarrik izarako atarateko, ez? Ja, hori... Horrek suertiuk ideu, Steam Deckan zentzuen ondo urte dakia. Nik ez dut hain Zentu batian kagada bat, ez? Bai, segi, aritz bota. Nik ez dut hain garbi ikusten mugimendu oso egokia danik Xboxena, behintzat eskaintzen badu gaur egun, Switchana ezin duzkeniz, hor Nintendoren esklusioa daudeta, baina Steam Deckak edo zentuzunak Asus ROG, Lenovo Go edo Lenotik zegoen GPD Winak eskaintzen duen gauza berdina eskaintzen badu, ez diot hain potentziala handirik ikusten kontsola honi, eta gainera bat esan deguna, ez? Oraindik urtea falta zezkiola. Pixkat analogia bat iteko, aurrekoan hitzeiten jardu gina eta Konkorren, bideojokotan da, Konkorrena, baina gauzan zeagako gertatze irutzen zait, dala, bere momentuan boom handia izan duen zerbait, Konkorren kasuan zian Hero Shooterrak, kasu honetan da konsola portatilak, Switcha, Steam Decka eta hauek, baina ja momentua dixten nahi dena, kompetentzia bastante handia dagona, eta zu produktu berri bat nahi zuzartu, ez dana bat erreza, eta nire Xboxek ez du nahi produktu bat nitxo txiki bat erako sartzeko da nahiko du pastelan ezatia handi bat eramatea, eta irutzen zaitetzela hain erraza egingo kompetentziaren gauza berdina doan zerako egiten badu. Baina nik uste bi eramentu diferentzial izan ditzazkela kontsola portable berri horrek. Pixkat gauza gondo ateratzeko balio izan ditzakeenak. Bat da, Game Passa, ja badaukana natiboki egotea edo, eta horrek jendeari irakarriko du konsola erostean katalego oso handia daukala. Eta bestaldetik izan daiteke, Microsoft aspalditik ari den lana egiten laino bitartezko jokoan. Hau da, kontsola ez egin hain potentea, baina
potentzia extra hori lainotik hartzen duela. Baina, karo, horrek eskatzen du baita ere, komunikazio infrastruktura garapen handiko bat izan behar duela. Ze lainoko jokoak asko ari hauetzen, baina oraindik ez daude perfecto. Nik uste hori jaztiko da behin, kristonak atxe izango zela kontsola eramangarri baten, ez? Askotan internet barik ediko zarela jolazten eta bar, hortik izan da beho. Ba, bestela ez dut ikusten elementu diferentzialik, Steam Deck Eta diferentziala, bai, Steam Deck batetik igual daukazu Game Passa, baina Ez que Rogali hori da batetik gainera. ez daukazu diferentzial hori, bez? Esan da, vale, Bai, Windows egia da, erabiltzen dela berez eta aukera bera izango zela, ez? Igual optimizeta edo eskantza Bai. bereziren bat egotie, edo bai, zeleke, bai, ja. Bai, eske ez dakit hori, Game Passa daukan jendiak eta oso Microsoft salida danak, erostia, bai, noski baietz. Ez, igual rogalikin ez dana fixau, eta igual presioa baju hau ertetzen baldin bada, baina Hori zeleke. momentu honetan... Nik uste prezisa, izango zala jenti erakartzeko biderik aproposena, zego. Egokixena, Guztiz ados, aritze dinonagaz, geurengo merkatue topera dauez, mile gaiu desberrin ikusten gabiz, azken finean, eta Xboxek eusapera itzen badau, seganera gaur egun argita garbi PC-ko merkatu eta Xboxentzat garrantzitsuena, kontsolak erdi alboratzen hasi dizela, edo metxe multiplataformara jauzi hori moten hasi dizela ikusitze. Orduen, nik uste dut presizo aldetik jo bier da bela, geuza oso merke bat atara, Game Passagaz lotute modu batera, eta holantxe erakarri jentia. Eta gainera, konsola fijoetan, momentu honetan, bi bakarri daude, PlayStation bosta eta Xboxa. Osea, Nintendo nik Switch hartzen dut, eta Nintendo Switch berriare zea bezala, portable da bezala. Eramangarri. Bai. Hortaz, osea, imaginatzat Xbox fijoakin jarraituko dutela, baina leheno Xboxa espatzera lortzen PlayStationai gaientzea, merkatuarendik dibertsifikatzeagoa, eske kontra jokatuko dizu, eske ez dut ulertzen ze mugimendu egiten. Ni pentsera diot, hau itxi erabakitzen badabe, maigainiko kontsola bat kenduengo biela, Zeia PlayStation aurreka ez teki zerreitzeko. Azinengo bibila honaldizetan berantzain dabe, eta... Bai, gainera, PlayStation Portal ze da. Bueno, portal da pantalla zea bat, inalambreko bat egitzen. Bai, baina horrek ez daukala ez burita esanka, batzuntzat izango da oso komodua gadget bezala, baina niretzat ez daukaz ikusirik eramangarri batekin. Oso adosugaz, baina alan dabe, espero biena, baina arrakasta gehiago eukideu PlayStation Portalak, Ba, a ber, esaten dut, etxian komodo ibiltzeko eta telebista ez okupatzeko eta bere funtzio eukiko dela eta salduko dela, baina batak ez da bestiak entzen, nire ustez. Komunera juteko PlayStation Portal bat jolasten. PlayStation Portal bat baldin badaukazu, ez tozu bihar Steam Deck bat, edo, ez? Edo Switch bat. Ez que, nik ez dut ulertzen ze merkatu edo... Osa, bai, exitua daukala momentuan portableak, bai, guztiz argi, baina zer kubritzera datoz. Osa, landarri izan du bezala, neko mila gaiu diferente haude, eta ez dut ez. Eta gaina urteak esan dute, hau da, esan mazuten, 2008an aterako du. Ba, esan honun, ez eta garbi ikusten, baina urteetara merkatua pila bat aldatu daiteke eta momentu hortara iristen, ahian, konsola portableak ez diain arrakastatzua, hortaz. Oso ondo pentsatu diako dabe, noizetara, eta baina sartu diako dira zuzenean kompetitibitatea handiko merkatu batean. Osa, beste modu batera enbiako dabe. Bai, nik uste arrakastatxu beti zingo dizela, azken finien, gehizen saldu dizen kontsolak beti zindire eramangarrizek, eta jente pilo bateri erakartzen dutxo bez, edo nun jolasteko aukera horrek. Eta ja ganera joku potolorik handizenetarikoetan ibili albazaren, modu eramangarri zen, dana konbo bada kristona jente askontzat. Baina bai, aipatu dugune. Merkatu elar esplotuta dagoentzen momentuen, gainizka itzen dabil, eta Xboxek ez dut uste, benetako lekuren bat lortzeko aukera hori guko banik. Ikusten deten posible bakarra da, agian, ez dakite, gaiu eramangarria prestatzen nahi dutela esan dute izango dela Steam Deck, Switch eta hau ezela konsola bat dana portablea. Pentsatzen nahi zen, merkatu interesanteat izan daiteken hartzeko da mugikorrak eta tabletak. Hauentzat ateratzea dispositibon bat konsola bezala erabili izakezuna, mandoakin, eta hor Game Passa sartzea. Eta hor ja bai,
mugikor eta tabletetan dago merkatu izugarri handia. Eta aurrekoan aipatu genuen, jokoteknian izan genuen izilari bat izan zen Keplerianzeko Mikel Otero, eta beraien salmentak, beraien mugikorretako eta jolasak ditute, eta salmentako purua barbaria da zen, 6 milioi zian, ez? Deskarga zauzketenak. Bai. Doako joko edizela esan behar da, baina bai. Bai, baina merkatua da izugarri handia dana. Hortaz, igual hortik jun leizke zentzu bat izateko... Bai, aspalde aipatzen zan euren dokumentuak ez da izfiltre baziren, edo epaiketan kalderatu bierezen biesan edo, zepazizan hor, baina aipatzen alako kontsola hibrido moduko bat ateratzien aukerie, igual, askok mugiko hartara begitzu bien, ez? Olako tablet moduko bat, edo telebizara konektutako olako pintxo moduko bat, ez? Chromecast estiloko zehozer Game Passagaz lotute, izen lehike, baina nire txat hori ez ara mangarriz, ez dakit. Mugikor baten, gero aipatzen genduen Telegram taldien beba, ia ze formatuten ARM txipen bat erabilko da ben edo ez, baina, klaro, hori igual gaur egun oso urrun geratzen da beste, ez, laro eta zei eta izairuro gitalan jokuetan ibiltzeko moduen. Orduen hor variable asko dauz, eta igual deki eso zer oso potenti esku hartien, ez dugune pentsa, baina bai, ez dakit. Desde luego, arraroa, mugimenduan niko zondo ez dut ulertzen... Erikek hemen txatien aipatzen dugu, ez? Gaur egungo kontsola alamangarri asko emulatzaiek dizela, lehenko jokutera jolasteko. Eta egize da, Kriston Arrakasti hartzen da bien. Bai. Astero iru txino berri urtetzen dira, ez? Iru kontsola txino batar berri. Bai, eta azkenin lortzen dabe, horren preciso merkiegaz da joku zarrak dizela saldute, beste publiko batengan altzi, bai, eta hori kontuten hartzeko da, oinoko ez dugule ikusi enpresa handiren bat edo beste, ez dakit, Nintendo Game Boy Mini bat ataraten ez dugu ikusi, por ejemplo. Beste kontsolak hasein moduen. Eta nik uste kiston pelotaza izango zela, baina, Switchegaz ez da bebier, azkenien, Switchen kontsola virtuala gazbe hor da bizelez, borroka hori eko da segurunik, Diar ez, baina NES Mini eta olakoak etara dituen nian be, egan indotze, ez? Bai. Osa, Game Boy reedizio bat ateratzen dute, eta ez dizun merkatua rebenta egiten dutela. Nostalgiati bakarrik erosiko benukenak orain Game Boy zea bat, reedizio bat. Egizea harintzen dugule hori merkatu errebenten bila da, bai, salmenta oso onak eukibi esan, baina aldi berien oso edizio mugatuek ziren, ez ziren kontsola asko urten, bez? Horregaz be jokatuen behar da, ez? Bueno, etxeban bakarrik Phil Spencerrek bideojokue, osea, eramangarri buruz berbaen, baizik eta bideojokuak eta esklusibotasunei buruz be ibili ziren. Eta, bueno, esaten dago, Xboxek erabateko jauzia egin dabela multiplataformara. Azkenean, era garatutako jokua bai PlayStation eta Switch kontsoletara iritsi diela, ez? Sea of Thieves, Hi-Fi Rush, Pentiment, Grounded. Eta, bueno, gainera, zalantza gehixenak deusestatu egin ditu, ez? Landerrek argitaratu zeban artikuluan agertzen da bezala, ez? Ez dago lerro korririk, esate zeban. Eta, bueno, ikusten dena da, Xboxeko edo zein joko iritsi leikela PlayStationera. Nik uste ondoen dabela bentsetea, argi esaten. Soin arte mundu guztizek argi ikusi dugu, hori paseko zala, baina horre biltzi ziren, ez? Malabarakaz, egiz izan barik, bueno, honena argiz izetie da, eta esatie, listo. Ja, multiplataformara jauzi zen mondugu, eta ja aurrera goaz. Bai, eta ez dakit hori, nahi zinuan komentatzia lehen, PlayStationeko eredua komentatu dugunean, ez? Portal lau, salazkenean streaming bidez jolastekoa. Ez dakit, geratu izango guaken esateko, hori begaldetu zotzen, ez? Ia bere Xboxeko izango dan PlayStationek egindaben, ez? Streaming moduko antzeko zer. Eta ez dakit bere erantzuna hain garbia dan, hau ez dago marra lerro gorririk bezala, hau da, bueno, bideojokoa gaioan jokatzea benetan garrantzitsua dela uste dut. Ulertzen da, hori erantzun baldin badau, esaten da bena, importantia dela ez, berak gaiuak mobitzia jokua, baina ez da be asko guzti, nire ustez. Ez. Oiniko prototipoak hasta bizela ez da suposatxeot, ez da bela oso horgi euko, orokorrien, baina ni behadoz nau berez, aderazpen horrek asozak egin pasatzen da. Hori da, eta komentatzen joan ez, PlayStationen, Xboxeko jokuak, eta zio zudupek esaten dago txatean Forza Horizon PlayStationen, mesedez. PlayStationen falta zaio
jolas bat Forza Horizonek betetzen duen sektore hori. Así que Badakize. Ordaindu eta listo. Eta, bueno, bukatzeko egoera ekonomikoa, komentatu zeben, Xboxekoa. Eta inoiz baino hobeto omen dago ekonomikoki, eta, bueno, pixka polemikoa da hori izatia, ze itxura danez, 800 langile baino gehiago kaleratu ditue aurten Xboxen, eta 2005 inguru betez da erosi zebenetik. Eta esatia inoiz baino hobeto orkitzen dela ekonomikoki, eta 2005 pertsona inguru bota dituzu azkenengo boladan, bueno, jendia pixkat irainduta eta minuta sentiduko zen. Igual en parte horretik dabiltza ondo, ez? Hori da. Jendeak kale gota dutelako eta irabazia berdina izaten jartzen dutelako. Hori da. Geratzen direnek lan gehiago inber dutelako. Baitu, hori da. Aspaldi izaguna realidadea. Vale. Bueno, hori, bidean estudio asko, itxi ditue, Arkane Austin, Alpha Dog, Roundhouse Games, joan ganak ikusten, eta komentatzen notizietan aste. Eta, bueno, azkenik Tango Gameworks Japoniarra hau Hi-Fi Raizena, eta itxindia zebela, eta azkenean Krafton argitaletxeak beren ganatu dau. Así que, bueno, alde horretatik, iztia baino asko zobeto, bentsatzen dut. Ez dakit nola ikusten duzen jugada hau. Ez lantzari barik, eta betiko motu izan dugune, Xboxen aldetik tango alboratzie, uste kristonak atza dela, eta mutuko dizela torkizunen horretaz. Zara, estudio txiki bat zan, eta oso hona. Ondo funtziona dagoena gainera, esaten duzu, igual ze da ondo funtzionatzea Xboxelako erraldoi batentzat, baina orokorrean oso ondo. Eta hori, pentsatzen dugu ez da lagongo kanporatze gehiago epe laburrera, hori esan eta gero. Behintzat ja, esan da bena gaitik, ez? Auskalo, ja, holandan, baina bai. Badakigu jentie nahiko estu bibi izan dela Xboxen, iragartzen bidezenien, kaleratzik eta itxaroten, karti heltzen zan edo ez, orduan espero dugu, bukatu izena, bai. Ze badaukagu, kontakturik gamera untxian be, bai? Eta, bueno, hori da. Ez die garai honenak azkenengo pare bat urte, garatzaientzat, eta bere bukatzen den pixkat egoera hau. Ez, pasadan aste bukaeran urtesan albizti, AMD-ek euneko laue kaleratuko bala usteot, 1000 langile bueltan edo lako zozer zan, osake, astakiri bet. Eta hori zen da, azkena holan potentiena, baina azken higiotan, pilo egon dire bai, ez da. Estatutik be ikusi zen dugu hor, rimen eta beste baten karatzailek ez tekila izteko tanda bizela, edo konkursora tara guri da bizela eta bar, beste bat lio, baina bai, holako kasuek be nahiko hurbil joten da bizia. Bai. Bueno, beste gauza, alaiago batzutara pasatuko ga? Bai, bueno, alaiagoa, en parte nahi depresioare pixa sartzen dit albizte honek. Bai, Albizte honekin datorrek beste gauza. Baina, bueno, Half-Life 2ak 20. urte hurrena ospatzen du aurten, eta, Valvek eguneratzea eta baita ere Half-Life 2aren inguruko dokumental bat aurkeztu ditu. Lehenik eta behin adabekiari daukionez, oinarrizko jokoa eta bi espantzioak berritu dituzte, bai estetikoki eta bai pixaten mejoratu dituzte gaur eguneko beharretara o gaitasunetara. Ez da remake bat eta ez da remaster bat, igual remaster alai bat dala esango dugu, ez oso sakona. Baina, pixa mejoratzen dute, jolaz mitikoa dana, askorentzat, shooter lehengo importanteenetako bat izango zen Half-Life. Gainera, goen dela aurreko urtean, Half-Life lehenengoak egiten zituen, 23 urte bete zituen. Eta haren berredizio batetera zuten baita ere zeakin. Garatzaileen iruzkinak sartzen zituztela. Half-Life 2an aktualizazio honekin ere, berdina egin dute. Más o menos jolastu bitartean juntzaitezketze entzuten garatzaiekin dako iruzkinak. Aipatu dutenez, gutxi gora bera, 3 ordu terdiko grabazioa da guztira, beraz.
nahiko detaile izango dira, behaien garapen prozesuan aurkitu zituzten gauzak eta adierazten dituztenak. Importantea baita ere, sartu dutena, Steam Workshop, badakizute, modak automatikoki sartzeko plataforma bat Steam daukana, oso erosoa dana. Euskarri ofiziala gehitu diote, beraz, imaginatzete mod komunitatea txaloka egongo edala, eta baita erabiltzaileok ere bai, ze benetan oso erosoa dan gauza da, plataforma bat, zure modak instalatzeko, klik bat egin instalatzen dituzu, favoritotan sartu lezketzu urrengo baterako, rekomendazioa haude, iruzkina haude, zoragarria da, horrelako gauza izatea. Eta ero esan duten bezala tituluko mapa guztiak eraberritu dituzte, atal grafikoa menua berriro egin dute, menua pixka ja zaharkitua geratzen nahi izan, Half-Lifeena. Ese mitikoa da, Bai. Jo, baiet. Eta zerbitzarira batera bilatzea juten zenen, jendea horrendik Counter-Strikeetan hori dauka beteko Valveen zerbitzari bilatza ez da errori. Bai, nik uste hori dala, ja, nostalgia puntu bateke zeteula, porque bestela horriblea da ibiltzeko. Eta gero sartu dutena agintentzako euskarreaz, gaur egun ordenaion jokatzen du jende asko aginteekin egiten du. Asko, gehienak ez, baina bada publiko bat, eta horientzat ere jarri dute. Eta ero, nire alboan dauden bi hauek ere guztorango dianak, ez? Steam Deckera gehitu dute Half-Life 2, ibiltzen nahi bat zute. Eta bai, lehen behibia esan, ez da, egiz esan, indabena da Steam inputegaz kontrolak eta ofizialki zartun, lehen behikuitzen bazela, baina ondo dauena da, apuntekeran, betiko lez, ez, oza, sague emulatzen deu, joystickegaz, baina alako autoapuntatxe sistema moduko bat sartu dabe, kontsolako shooter asko moduen, eta egizan nahiko ondo da jolasteko eta nahiko txukun. Niretako izango da, Ez da shooter erresa egia mandoak inibiltzeko asistentzia esan daitekela. Eta, jolasari daukionez amaitzekoa adabaki honekin da, irratzaioa zuzenean entzuten ari zareten onzat, doainik eskuratu dezakezute jolas hau, Half-Life 2 eta espantzioak Steam plataforman, baina justu irratzaioa zuzenean entzuten ari zaten onzat, gaur amaitzen da oferta, beraz. Ez badaukazute, izan beharko zenukete Half-Life 2, jada. Baina, gomendatzen dugu hartzea, ze benetan jolas oso da. Bestalde, aipatu du baita ere, dokumental bat atera dutela, Half-Life 2an urte horren ospatzeko, eta pixat garapen prozesuan nola izan zen izateko. Ni hasi nintzen ikusten, egia esan behar ez nintzen atentzio guztiarekin ikusten hasi, ze Elden Ringen abilen bitartean, bigarren pantean auken jarrita, baina entzuten juten nintzen, eta oso interesantea irutu zitzeten, eta hasieratik hasi bernez, ze benetan ondo da dokumental bat irutzen zait. Hainbat, datu interesgarria aipatzen dituzte, adibidez Half-Life batek exitua izan zuen, eta bigarrengoa egiteakoan aurkitu zituzten erronketaz aipatzen dute, eta nola jendeak gauzak espero zituen, onak, eta ero gainean espero zana baino exitua handiago izan zuten, batipat fizikai motore asko mejoratu zuten, nik uste Half-Life 2ak eukizun saltorik handiena hor izan zela, fiziken motorrean. Eta experimentazio asko, bai, bai, eta gainera, Gravity Gunakin, hau da, gravitatea manejatzen zuen arma horrekin da, claro, fizikak importantea zian, eta fizikarekin, etzan solamente fizikan zerbait estetikoa, izik eta fizika horiekin jolastu iten zenun, eta mekanika bezala erabilizak jezun jolasean. Eta goratzen ez nola esaten duten, ez ditut nahi spoiler asko egin, baina eirura juntziala, ez dakit, henda lagoa dutekoa, 2004, eta probatzeko mantziotela, eta, kriston exitu aukizula han probatzen aizianak. Bai, gaur egun hartzi duzu beste shooter bat, eta esan behar da Half-Life 2 fizikak parera dauzela korrien, ez da askorik evoluzioen mundu hori zoritxarrez. Hori da. Eta ero baitare neko gauza interesanteak aipatzen dituzte, nola mundu zabalera irekitzea, Half-Life 2, baitare nola episode 3 espontziari buruz ere hitz egiten dute pixkat. Eta irudizek erakutsi, guza interesgarri nahiko txugaz ganera. Eta galdera bat,
ikusten dago arantzat, nun ikusi leike dokumentala hau jendea? YouTubeen dago. Game erauntzera sartun, da bertan deko. Baita ere. Hori. Eta bisita bat intziguzue. Eta gero baita ere itzete uste, nik uste bi gauza neko garrantzitsua dianak, bat nola bankarrotatik gertu gontzian, eta gero baita ere epaiketa sartu ziotenak Bibendik ustet? Bibendik, bai. Hori Bibendik. Bueno, Bibendik. Danak zein dian eta zer dian. Baina, bueno. Bai, horre histori oso interesgarria da, Bai. bueno, Korearrek sartu txizela demandak, ez? Argitaletxen aldetik, fizikoki eta gero estimetik ibiltzien kontuen inguruen. Eta dana galtzen joan zirela, bueno, galtzen baino oso denporal epe luzerako epaiketi izala eta orduen. Valve diru barik geratzen ibili izala. Eta eukibila alako bekadun korear bat, eta bere ibiltzala testuanak itzultzen. Eta konturatu zela alako, akatzen bat edo biela Bibenden aldetik, edo alako zozer, eta horri esker irabazi biela demandia. Arreko nik usten un meme bat Redditen, PC Master ere zeneo, jartzen zuten tipo bat Greziako estatu, uste Atlas dela, jainko mitologikoa dela, lur planeta erabiltzen zula bizkarra gainean, eta zen korear bekario random bat, eta bizkarran daugazia bat. PC-ko bideojokoen mundua. Azken binean, bekadun korear horrei zor diogu azkena. Itzaiten dute baita ere Steam plataformaren sorreratik pixkat, eta nola bere momentuan lokura bazan horrelako zerbait planteatzea. Baina, bueno, merezi du dokumentala ikustea, ordutardikoa edo orduetekoa da, más o menos. Bi ordu txu. Bai, eta merezi du, neko dinamikoa daude, jende asko ikusten da, Gabe Newell berare hitzeiten hartatzen da. Pila bat aldatuta ikusten da Gabe Newell. Seguramente pixo asko galdu du eta baita ere txuri-txuriakin eta, baina, bueno. Baina itxura hori edeko, justo horre dokumentalien agartzen dire 20 urteko iruditze da gaur egungoak eta, asko betu da, gizona, bai. Baina, bueno, Half-Life 2 hor daukazute, ibiltzeko, gaina eraberri ditu dute pixat gaur egungo estandarretara gehiago gerturatuko da visualki behintzat. Jolasa marabila bat da, Half-Life 2, bai episode 1 eta episode 2. Eta lehen osan dez hori gaizteko zea badala, albizteare bada, eta hau da, Half-Life 2 episode 1 eta episode 2 batik azkitzeiten da, baina Half-Life 3 batik hamen da mazkibulako 15 urte edo gehiago zai, eta... Hogei? Ez, porque episode 1 eta 2 berandu atera ziren, DLC ez. Bueno. Baina bai. Ez dakit, Urte pila. Ni pentsatzen Orange Boxian egiten ziela Laurak. Osea, Portal eta... Bai, baina Orange Box berandu hau izan zen Half-Life 2 baino. Da Portal berandu hau, bai. Team Fortress ibiltzen ziren. Hori da, baina Orange Box irten zen, ez? Ja, gero, danakin. Nik, adiz, Portal hortik ere zautu nun. Osea, Half-Life ezautzen nun, baina zaten joan deskargatu nun, baina zamotero zin nun. De Orange Box, Xbox 360 irako, eta, bueno, Half-Lifeen, eta Team Fortress 2 eta segon tartean jolaz bat Portal izan azuna. Eta, bueno, probatu nun eta zanu, baina hau ze demontre da. Ze marabila da. Osea, ez da zuena jolaztu Half-Life 2 eta ez da zuenak interesatzen, ez jolaztu. Baina ez da zuena jolaztu Portal, jolaztu. De rigor. Ez? Hori da nire agindua, agolkua. Nire txatiak, baina, bueno. Bai, baina Portal jolaztu, die, 3 ordu, erola, eta merezi da, hori neko. Hori, dokumentalin horra epatzen dire, 3. DLC-en kontutxu batzuk, lehenengo irudizek ikusi izan duguz, nioz agartu dire ez, artie eta bar, zelan egongo zan girotute, baina beste hainbat zetasun emon da bez, adibidez, olako izotzesko pistola batenak, rollo Iceman moduen juteko, ez, zure izotzesko bidea hitzen, fizikak jolazten, eta bar, oso ondo, handa, lotute jokuen. Eta gero gartzen da beste etxai bat, dala alako gelatina moduko bat, kriston fizika zoroak, super ondoen banatu eitzen da, objetuek bera gaztalke eitzen dabe, eta oso ondo lortute dauela. Kometan dabe, justo Portale gaitzik hasi zirela horregaz esperimentetan, eta bar, gero gelatinagaz eukibizela ez, beste erabilera batzuk igarren jokuen batez be. Hor ustot pengo ikasle batzuk etor zirela beste joku batetik, eta bueno, beste liga batzuk egon ziren, baina oso interesgarze, eta dokumentala ikusi bai alabaiz, bideojokuen historize da. Eta aurreko jokuena be, igezko 25. urte hurrenien, Half-Life baten dokumentala kalertu bien be bai, eta hori be ikusteko da. Bai.
benetan merezi du. Galdera bat, ze hizkuntzatan dare, dokumentala, ze hizkuntzatan Nik dago? ingelesez ikusi nun. Ez dakit dakit- azpititulua badauzkan, ez dakit. hori ez naiz fijatu, baina... Vale. Horren bakizu. Ikasle jartzeko bada, igual komeni da. Hori. Vale, euskara tenbiako dugu. Baitxe. Venga. Venga, aurrera goaz eta gaiz aldatuko dugu. Euskal Herrire begire jarritxe, ezta? Ze Ego Euskal Herriko gaztien gehizengoak bideojokuetan jokatzen dabela ezagutu dugu. DBH-ko ikaslien artien 180 bideojokalari ze da. Eta unibertsitatera behitute ikaslien 160 aritzen da bideojokuetan. Datuek ikusiker behategizek plazatu deuz, Ego Euskal Herriko bigarren hezkuntzako gaztien eta EHU-ko zein nupeko ikaslien ikusentzunezko eta ikaten kontsumoen inguruko inkestan, bideojoko izundutako atal horretan irakurri aldugu. Interesa baiko zuen, bertan ikusikerren sare sozialetan zein game erauntzian argitaratu dugu zen datuek dauz. Baina, argita garbi, bideojokuen industrizek azken urtietan eduki daben askundie itxela izan dela, nabarmentzen da galdetegi zen. Eta gazte askoren egunerokoan presente dauzela adierazitxe. Azken finen, mundu honetan gabiltzanok argi dekogun egi bat, baina datuek eskuben eukitzie betia garrantzitsu, ezta? Hortaz gain, kontsumo ohituretan apurruet gehiago sartzen dira. Egunero jokatzen da bizen ikaslei begira jarritxe, ez? DBH-en adibidez, 29,7 dire, egunero da bizenak bideojokuetan. Batzuk behin bakarrik, beste batzuk egunien hainbat aldiz, baina nahikotxu da kopuru hori. Eta unibertsitatien aldiz, ikaslien 16,2 biltzen da egunero jolasten. Kopuru benetan harrigarrizek. Eta gero beste datutara begire jarritze be, hastien 2-5 aldiz jokatzen da bezenak 1,25 dire DBH-en, 1,15 unibertsitatien, hastien behin bakarrik 1,18 DBH-en, 1,9,9 unibertsitatien. Orduen, zifra oso altuek eta kontuten eukitzekoak. Baina, gerotanetarik ikusten dugu galdetegi zen, batez be, sexuaren araberako datuek be kontuten hartzeko dire. Bigarren hezkuntzan emakumezkoan 160 jolasten dugu bideojokuetan, unibertsitateen 140, gizonezkoari dago gizonez kopuruek goraitzen dugu, zelan ez, TBH-en 182 deko jolasteko itxurie, unibertsitateen 182. Orduen, behin da barriro gabiz ez da mentxe, zera berari bueltak emoten, bideojokuen mundue dan hori harrapetan duzkule, batez be gaztieri gaur egun, eta ekari garrazeala. Esparroz aldatute, gero plataforman edo Euskarri zen erabileri ebe aztertzen da. Zalantzari parik gailu mugikorra dira arrakastatxunak, TBH-koan 159 ibiltzen da mugikorretan, eta unibertsitatien 1,35,7. Gero kontsolak jarraitzen dutzi antzadanez, 1,27 ibiltzen da DBH-en, 1,31 unibertsitatien, eta azkenik PC-deko atxien 1,13,8 DBH-ko ikasen aldetik, eta unibertsitateen gorantza doa, eta 1,31 bat, 1,9,9 bat ibiltzen da horrenagailuen. Eta gero hor da bizia identifikatu gabeko beste euskarri batzuk, tabletak, azkenengo postuetan. Gailu mugikorran nagusitasun hori ikusitze, antzadanez partida motxez gozatzie oso ohikoa da. Unibertsitatien 1,28,2 ordu laurden artien jolasten dugu egunien, baina geroz eta gazti hau, geroz eta luzetxu hau, partida luzea hau boten da bez, ordu berdi eta ordu berte artien ibiltzen dire 1,26,9 bukatzeko, generoan aldien, galdetegitxu egin dutzi ebe bai, ia ze bideojokuen generotan ibiltzen diren gehizen bat, eta ikasle gaztienak, akzinozko tituluak dekiez gogokoen, 1,28,8, hostien kirol jokuek, 1,18, eta hor Brawl Stars aipatzen dabe hostien, bestelakoak atalien, kreston arrakastatxu dela, ikaragarrazko arrakasti dekola adierazitze. Unibertsitatien bestalde, kirol jokue dire nagusi, 1,18,9 ibiltzen da honetan, eta atzetik, akzinozkoa dekiez, 1,16,6, estrategiaskoak 1,12,7 eta abenturaskoak 1,11,5. Hainbat datu deko zuez, aipatu moduen galdetegi zen, baina nabarmendu behar da, 4.324 inkestatu egon dizela, Ego Euskal Herri osoan, orduen kontuten hartzeko datu edizela, bideojokuen arloan,
eta gero beste kontsumo ohitura batzuen inguruen bai, ezta? Streaming plataformak, telebista, mugikorrak, orduen aipatu modure gure webgunien edo ikusikerren webgune horretan topeko duzuez. Kuriosoa da nola gazteen artean, hau da DBH-koen inguruan, gehiena mugikorretara jotzen duten, eta aldiz unibertsitatera joandakoan asko hausten den, bai PC-ko kopurua eta itara kontsola potenteetakoa. Azken finean, ulertu ezaket. Konsolat eskuragarri dare, sakelakoak. Eta gaztetxo bat zaenean, guraso izkatu behar diozu bideojokoa erosteko, eta askotan ez da hain arraza izaten, eta gara mugikor bat, gaur mugikorra mundu guztia daukaia, jolasa debalde daude, lehen osan dugu, mugikorretako jolazkeenen arrakazta hori dala, debalde jarri jolasa eta ero mikrotransakzioak sartu, dirutxo bat irazteko. Karo, azken finean gaztetxo batek ezin duenean bideojokoak erosten da ibili, jolasoetara jotzea logikoagoa da. Nik izango nuke, nik ikustaten agaitzik, 10 eta 18 urte bitarteko jende geixenak, azkenean baduken mugikor bat etxean, ordenagailu bezala Chromebook bat edukiko dabe, eta orduan horri mugatzen dute pixkat, jolas motak, eta orduan benetako jolasteko dispositibo potentiena eta orokorra daukena mugikorra da. Hori zera, eta gero unibertsitateen kontrako, askok ordenagailu edo portatilin bat euko dabe, orduen Steamera edo beste hainbat plataformatara, Epiken eta Fortniten ibiltzeko eta dabar, horretarako basarbide errazago edeki, ez da? Hori da. Inkesta niko interesgarria, datuak ematen dituztenagatik. Baitare nik uste interesgarria dela emakumeena, ze askotan saltzen da oraindik bideojokoa gizonezkoen zea badala, merkatua dala. Egia da oraindik jarraitzen dula, ez da esango bideojokoak izaten, baizik eta garatzen prozesu asko orientatuta target bezala gizonezkoak hartzen dituztela. Emakumeak hor daudela eta erabiltzaileen kopuru oso handi bat hartzen dutela, errealitatea ukatzea da, beraz. Pozgarria, datu hau jakitea, eta baita ere pixkat estigma horiek hausten doazela, emakumeak bideojokotan ez dira lebili, hori gizonezkoan gauza dela, eta zer. Nik uste da, albiste positibo. Ziurrenik egongo da baita pixkat salto bat, aitortan ingurukoa, hau da, zenbatek aitortzen daben jolasten dabela, edo jolasten dabena baino gehiago, gutxiago jolasten dabela, zenbatek izango daben, hori behor egongo da, baina, azkenean orokorrean behiratu desuna da, gora doian, bera doian, joerak zeintzu dien, ez? Eta ero baita ere, jakitean nahiko nuke, adibidez, zebakit egunean behin, jende pila bat ibiltzen da, zenbat pertsona kontziratzen duten egunean behin bideojoko bat ez dela. Ze bideojokoa da, azken finean. Bai. Hortaz, ez da gizia puntuta baino zenbait jendeke usten duen egunean behin bat ez dela bideojokoa. Bai, nik hori taiertan ikusteot, askok bai badakiz eta holan ulertzen dabe, holan hartzen dabe. Baina beste askontzat, gero behin proposatut bideojoku bedala, askok segiduen baizkoan boten dabe, baina berez ez dabe ikusten, bideojokuen arlo horretan sartzen danik, kategori horretan sartzen danik. Jende asko be Candy Crush bat, ez ete jatzuta, bai, niko ostara bai. Ja, baina da aplikazio bat, ez da bideojoku eta askontzat. Kurioso. Interesgarria inkesta hauek realitatea ikusteko, eta nik uste gemerauntzian ataletik oraindik gehiago motibatzen gaitula egiten duguna egitera, ze ikusi ez dute, ze portzentaia gazten oso altua da bideojokotan ibiltzen dena. Beraz, estrategikoa ikusten degulako euskera lantzea aizialditik, kasu honetan bideojokotatik, nahi badegu, gure etorkizuneko gizartea osatuko duten pertsona horiek euskera izan dezaten, ez soilik akademia munduko hizkuntza bat ikasi behar dutena eta derrigorra dana, baizik eta beraien aizialdia eta beraien bizitza normala ere egin dezaketen hizkuntza bat izan da hien. Beraz. Eta ez bakarrik euskeraz, ez da? Garrantzitsu da batxetan, bideojokuen historiz mantentzie, ez? Etorkizun baten
barriro joku horrek probe alizeteko, gorde alizeteko eta bar. Eta horretan dabil GOG platformie, Good Old Game, badakizue CD Projekt Reden saltokize da, ordenagailukoa. Eta, bueno, hasikera batetik euren asmoa izen da, euren helburua izen da, joku zarrak mantentzie, eguneratzie eta gaur egungo plataformatan jolasteko aukerie moti, ezta? Aran dabe, beste maila batera pase dire, pasan hastien aurkeztu bien marka edo seiu barrizegaz. GOG Preservation Program aurkeztu bien, dala, joku klasikoak gaur egungo sistematan, batez ordenagailuetan, jolasteko mantetzen dizela, baieztatzen edo bermatzen daben marka bat, ezta? Segize da azken finean, zuk orokorrien PC-ko joku zarrak aldo zuzela modu batera edo bestera, sistemara gehien modernoetan mobidu, baina batzuetan arazoak egoten dizela, edo igual komunidadiek eñiko partziek edo adabakizek bilatu behar dozuzela. GOG-ek beraldetik itzen dabena joku zarrak hartun, elkarlanien orduko garatzaileikaz edo argitaletxikaz, eta txukundu eitzen deuz, gaur egungo joku plataforma horretan mogidu alizeteko. Endabena da marka honegaz, Preservation Program honegaz, horreri ikusgaitasun emon, azaldu zerrein daben zehazki, zelako aldaketak etxu da bezan, zelako kontutxuek implemente da bezan. Eta gaur egun, egun joku dekiez programa honen barruen, gaizenak oso ona dizela aipatzen da bez. Hori esan behar notzen, kristonetako katalogoa da. Hori da, bai. Ez dauz joku gitzi, horre ikusten dize, Resident Evil trilogi zarra, Diablo originala, eskastakeri da, Gure infantzia guzti. Vampire Bloodlines, Warcraft B, Empire Earth horretik ikusti da baita ere. Sin City, Populous, Dragon Age, Falloutak bai, Theme Hospital, Dungeon Keeper, danak, da zerrenda oso ona ikusteko, zetara ez du jolastu, eta benetan historikoki merezi daben jokua dira. Hori da, azkenean dinoena da, jokuek berpiztu itxena bezala, zentsu baten, PC-en jolasten jarraitxu balizeteko. Eta, indabena da, joku gehienetan olako artikulu bet sortu, azaldu, zelako aldaketa deki izan, zelako evoluzioa auki daben joku horrek. Eta nahiko interesgarrez da, adibidez Resident Evilenien sartunde, horra aipatzen dire, zelako oihartzun eukiban jokuek berak, zagiek berak, baina aldi berien, zelan sartu da bezan, errenderizazio aukera barrizek, bidizoan reproduzitzaile hobetu egin daben sistemara gehien modernoetan ibializeteko, zaurregaz beti egoten izan dira akatzak, agintientzako euskarretxe gehitzu da bela, lainoko partida gordetzeko aukeri lainoan. Orduen, askotan emoten da bezala txikikiri batzu bizela, baina faltan bota arte, zela konturatzen, zelako garrantzitsu edizen, ezta? Eta zentzu horretan, asko merezidu izaten dugu, guraldetik bete aipatu zen dugu GOG edo GOG oso plataforma egokize dela zentzu honetan, zazkenien, joku zarratan jolasteko aukeri moten dutxue, aldi berien joku horrek zuriek dire benetan, instalatzaile bajatzeko, jaizteko aukera hori deko zu gordetako betirako, ez da horre DRM edo babesak, antikopia babesak mantetzen da bezan zerak, saltoki bet. Ordu zentzu horretan, asko merezi deu, Steam eta honek beti zengo dire handiz hauek, potentia hauek, joku gizagongo dire berretan. Baina, interesa badeko zuen, sartu eroguen gurera eta ikusi zelako joku dek izan. Bai, etikoki onena, plataforma onena izan daike, nire ustez. Eta gero oso nadie. Osea, egiten da bena oso ondo egiten da. Bai. Ze, azken finean, pentsatzen dugu, jolas bat da, adibidez orain Windows 11ak itzentzatenak, kompatibilitatea jartzea jolasari eta listo. Jolas asko hiru proportzioko pantaietarako intzian, gaur egun mundu, ez da mundu guztia, baina eguneko 99ak 16:9 proportziokoak edo oendik zabalagoa dauzka, hortaz, jolas horiek proportzio horretan ondo ibiltzea ez da lan erreza, GOG-koek hori egiten dute, baita ere gaur egungo hardwareakin bateragarria izatea, azken pinean hardwareak asko evoluzionatu du, hortaz driver horrekin ondo funtzionatzea eta bar, lan bat egiten dute ikera harria eta gainera, gero jolasak oso merke egoten dira. Eta nik uste, garatzaile haiei ematen dien aukera bat da, jada, jolas horietatik lortuke luketen
ja irabazirik lortuko ez luketenetatik, ba, bueno, zertxoa irabazten duzu. Ondo torrikoan aben, beti. Eta gero, nik uste importanteena, ez, Landerrek izan duna, dala bideojokoen preservazio bat egitea. Eta hori, historiari gordetzea nik uste garrantzitsua dela bat, beti gogoratu dezagun nondik gatozen, eta horrekin balio izan dizaigun, jakiteko nora goazen. Bai, eta zer bat eskertzen dizen alako gauzak eskure aukitzi eta arrez batien, ez? Azken finen, ba, justo oin, Stalker bi estrene behar dela, ez? Originalien gaur egun jolasteko bidie da, komunidadien partzik erabilitze, eta horrek deskargen berri, ez? Normalien, ba, ondo lan politzen dabe, lan txukunein dabe, eta horrek leku errezien deko topetako, segundu baten jaizteko, eta bar. Bai, pak bezala. Bertan implementeta gotie, ba, ja da, gozamen dutze. Bai. Eta aina presio merke bada eta jolaso original bat erosten duzu, ez zea pirateatzen nahi. Nik uste, ezke gogeatik ez ezer txarrik izan daiteke. Segurunik ez. Baina gogetik, nahi baduzue, Xboxera igaroko gara, berri honak kasu honetan, ze About, dala Obsidian Entertainmenten akziniozko RPG barritzea, azkenik argitaratzen data bat jarri dutzie. Otsaiak 18 estreniko da, Xbox Series eta PC plataformetan. Eta bueno, hainbatetan aipatu izen dugu gure irratsaioan, baina egiz izan gogona ikotxu dekotaz ikusteko ia hau zelan urtetan dan, Ez badakizue da, bueno, alako, izango dugu, lehen pertsonako eta hirugarren pertsonako baitze, baiztatu da benez, ikuspegizien artien aldatzeko aukeri egongo da. Bakzinezko joku da, nun borrokak eta bar garrantzi handi zeuko da ben. Egiz izan, ez dakitzeko goganteko zuen, baina Arkeinen Dark Messiah of Might and Magic gogorak hartzen dugu. Batez ostikoakaz eta alakoakaz, fizikakaz eta bar. Baina nahiko txura politzeko, Obsidianen joku izen da, erabakizek eta historizoak garrantzi handi zeuko da bela emoten dugu. Eta bai, epatu behar da, Pillars of Eternity unibertsoan girotzen dela, eora mundure buelteko gara. Orduen, ia zelan urtean dan, grafikoki ez da potentiena, baina politzen moten deu, orokorrien nahiko interesgarri da, osak gogo asko ikusteko zelan urtean dan. Bera, nik uste jolasaz bada ondo ateratzen, ez dela abesteko frakasua izango, ez dute abonboia platillo saldu jolas kristona dala eta zea. Horren arire gero beste bat aipatu gure etxut. Jarraitxo. Baina ondo ateratzen bada underdog bat izan laizkela. Jende askok ez du gauza asko espero, hor dago pixkatantza eta esaten hona, ez? Izan daiteke aperitibo bat del Elder Scrolls 6an zain gauden bitartean. Baina Obsidian da, badakite jolasak egiten. Eta bastante ondo dakite. Hortaz, nik uste ondo ateratzen da, perfil baju hori ondo mantendu dutela. Zaratan dirik atera gabe, trailerrak eragutzi Microsoften konferentziatan, bai E3an eta Gamescomean uste zerbait atera zara. Eta fetxare nik uste neko ondo antzen bat dutela, ze ez zait gogoratzen hola inguru hortan jolasan dirik datorrenik. Ez, momentuz ez izango neke. Hortaz, momentu zentzat ondo daula ematen du, jolasan inguruko gauza, gero jolasabeda ikusi berkoa, Baina, bueno. Ja, eske bideoak ikusitzen iribitzen jolasteko gak emotez, borrokak nahiko divertigarrezek emoten dabe, gero beste arlodanak ikusi berko dugu, baina nahiko txukune iruditziate. Ez da, Obsidian izan da nik emango notzan, ez? Aukera. Egia da, estetikoki, ez? Gogorazten da bela, bendala 13 urteko Skyrim bat, pixka koloretsuagoa. Modeatu bat. Bai, eta bengan gara ikusten dozu, ez? Hau, Dragon Age Veilguard berten dala, hola, kolorin kolorau pixkat, rollo hortara, baina grafikoak pixkat eskasauak, eta ez dakit. Osea, erakargarria visualki hola argazkitan, ez. Baina gero esaten dozu, Obsidian da, eta jostagarria emoten dau, bai, a ber. Zekero gutxieneko esaten da, benetan jolazten da ez zanean, 2 minututan ona baldin bada barruan zare. Barruan zare, bai. Tal estetikoan aldaketa gukideoz bai beste joku batek, oin hilabete batzuk aipatu gendun The Rogue Prince of Persia, dala, Prince of Persian roguelike estiloko bideojokue, Evil Empirek sarbide goiztiarrien kaleratu bala maiatzin 27.
Eta ordutik honako eguneraketarik handizena, azarako 21 helduko dela iragarri dabe. Atal estetikoan ikuiko duz aldaketarik nabarmenenak, batez be printzien diseinuen, oinartin alako more, azal kolore more bat ukitzen printzi egaz jolastu gendun, oingoan, ja hori aldatu dabe guztiz, suposatzeot jokalarizen kritikan edo eskaeran aldetik, baina baitzen dabena da, kokaleku eri eta batez be ondoari eta holan, efektu eri, ikututxu betemon, nahiko itxura hobien monda orokorrien, eta egiz izan, joku ebera nahiko erakargazea iruditzea daten estetikoki, baina bidize ikusitze oso txulo dagoela esan behar da orokorrien, Baina ez da, gehitzu dabeen gauza bakarra, eguneraketan dionegaz, kaleratu zanetik ona puntu honetara aldute edukizen kopuru bikoiztu engo dela dinoie orokorrien, bioma barzik ikusko duguz, etxaizek, armak, abilezizek, buruzagizek, historizontzako kapitulu barri bet egongo dabe bai, sarbide goiztear honetan, eta amaitzeko bizitza kalitateko denetariko bekuntzak egongo direbe bai. Oso txurona orokorrien, Steam plataforman aipatu moduen maiatzin estren izan, eta orokorrien jentien iritzize benetan positiboa izen da. Orduen, iazlan jarretzen da ben eduki honekaz, ondino kosteko argitaratxe datarik, baina suposatzen dugu datorren urtien estreniko dela kontsolatan, behin betiko bertxino hau. Orduen, momenturen baten jauzin birko da. Azkenean, bukatuko dabe, 1982ko Prince of Persiako grafikoak egiten, ez? Hostia, mekanikoki izan daiela bixatu ortopedikoa zan, hostia. Baina bere gara irako zen, gautza bat zen. Super gautza zen. Kuriosoa, moratu izatean hori aldatzea, komunitateak hori izkatu badu, ondo irutzen zait. Suposatxo torra etxik izango dela, bai. Kuriosoa zen, eta nahi bintzat atentzioa baten zin kolorez berdin horiek eta zeitea. Aukera ere esan duzu bezala, biak ibiltzeko aukera baldin maukazu, pues, bikain. Nahi dutena moratu ere ibili izatela, eta nahi dutenak itxura berrera ibiltzea perfecto. Pero, zuzeneko ikusten izatenak, ikusiko zen duten, momentu batean trailerran agartzen dela, konparatiba lehenokoa eta oraingoa, pertsonaia ezak gain, baita ere eszenatokiak eta, detaile maila asko zondiagoa dago. Osea, hor lan bastante egin dutela irutzen zait. Beraz, itxura hona dauka, eta ematen du, ondo ideala iten ez, mejoratzen nahi dira, sarbide guztia rekortago balio izaten du, komunitate entzun, zer gustatzen zaien, zer ez, eta evoluzionatzeko. Esan bierra honet dizela, Evil Empire taldekoak Dead Cellsen eduki gehigarrezek sortu bizenak, orduen alako jokuek eitzen esperentzize badekie eta nabari da. Orduen, hori zehuntze suposatzeot, sarbide goiztiarren merkia horrezteko aukeri egongo dela, orduen, interesabaiko zue, untzea momentu, saldo itxeko. Urrengo jokue erosteko, ez da gongo biherri zenik, zeberez doakoa da, baina Fortniteek denboraldizikaz jarraitzen dugu, mapa edo eduki barrizek gehitzen jarraitzen dugu, eta oingo honetan iragarri dabena da modalitate originala edo OG buelteko dela modu iraunkorrien. Abenduak 6 estreniko da lehen denboraldiko lehen atalagaz, hau da, jokuen hasikerara buelteko dizela esan leike, bertako edukizek, harrapakinek, mapie, berreskuratute. Ez da lehenengo biderra ikusten dugune hau Fortnite-egaz, zeigez gauza berain bien, edo antzeko abentzet, beste Fortnite OG modalidade bategaz, baina hori aldi baterako izen zen, ez bien temporaldi horregaz bukatu zen, esango dugu. Baina printzipioz, hauze, datorren abenduak 6 honetan hasiko dan jokomota berezi hau, betirako izango dela, aipatzen dabe Fortniteen garatzaien aldetik, Epic Gamesen aldetik. Orduen, zelan mantentzen dan, zeigezko denboraldizek kriston arrakazte dukiban, estreinaldiko orduetan 44,7 milioi jokalari elkartu bazan, astakeri bet. Orduen, espero dana da, itxulera honegaz, bigarren etorrera honegaz, ondinoko hori mantentzi ez da. Egiz izan, nahiko modan dau, batez be zerbitzu jokuetan, zikerara erroetara bueltetia, ze Overwatch bik gauza bera indeu, Overwatch Classic iragarri ban pasan hastien bebai, datorren egunetan esterniko dan joko moti izango da, eta gauza bera plantetan da. Joku originalera bueltetie, bertako mekanikakaz, ezaugarrizekaz, nostalgia kutsu hori edo garaio biek gogorak hartzeko asmoagaz. Eta publikoa pixa berreskuratzeko, ez da ona oso ondo, Overwatch.
Bai, zantzari parik, egiz izan, bierda bezalako guzetxueke jentie mantentzeko erakartzeko, eta ez dakit nik uste ondo urteko da. Kilan hiri bentsat, Overwatchen kasuen, gogoa motizte barriro bueltetako, eta muga bari jolasteko bentsat. Bai. Arra jolaz oso divertigarra zen bere momentua. Nahi pila gustatzen zitzen. Niri pila. Ez da berez nire joku moti, baina Overwatchen ordu asko sartutaz. Antzeko joku da Unreal, edo Unreal Tournament hobeto esan da ez, joku mitikoak shooterrak biziek, Epiken aldetik garatu nikoak, eta egiz izan hainbat ordu sartu dute honetan bai. Batez un Unreal 2 eta, Unreal Tournament desberdinetan. Baina hau lehengo gogen albizti egaz lotute. Bantzadan ez, batu dire Old Unreal deitzen den proiektu bategaz, Epikekoak, zirela, joku originalak kaleratzen biesan edo mantentzen biesan garatzaile talde bat, saliena. Eta horrekaz batu dire, Internet Archive webgunien bidez, joku sarrak doan mantentzeko. Egiz izan ez da Epiken oiko mugimendu bet, eta askertzekoa da, baina orduan ez eraldo guino negaz, beste barik, Unreal originala eta Unreal Tournament originalak doan bajatu, eta ordenagaioetan ibili, gaur egungo partxikaz eta bakizekaz. Epiken? Ez, kapotikoa. Aparte da. Vale. Internet Archive webgunetik, Wayback Machine erabilitze, bertatik bajatu lehik ez. Ez, ni justo dauzkat, biak dauzkat, estimen, baina, izaten abane, nola jeitxiero jakiteko. Bertatik eko hemen Internet Archiveen eta Old Unreal webguni sartunde hortxe topeko dezuz, eta arrez batien dauz berez jaizteko instalatzaile eta erabiltzeko. Eta ipamen berezia, Unreal Tournament 2004, lagunekin jolasteko, dago Linuxerako, hasieratik natiboki, eta Windowserako, eta hori horla gatzen dut. Hori da, berez, ez da behin 2004ko bertxino horregaz, originalagaz baino, baina bai. Hori da. Eta ez dakit, bukatzeko bai aipatu gureko neban, azken egunotan ezagutu dudan indie oso berezi bet, White Knuckle deitzen da, eta batzen deuz eskaladie beldurren generoagaz. Berez da Dark Machine Games Studios Indies kaleratu daben, ondino kaleratu ez, demoa kaleratu dabe deu joku honena, White Knucklena. Eta egunotan jolasten ibilinaz, eta orokorrien premisi bera beldurrezkoak horren beste erakartzen ez tozten arren, bera mekanika jokuenak eta ikaragarri dire, eskalada sistema oso berezi egin dabe, fizika garatu ekaz eta bar, eta benetan, demoa PC-erako dau, Steam bidez jolastu aldozu edo bestela itxio saltok izen dau. Eta asko gobendatzen dut zuet, naiz eta bildurrezko jokuen sali ez izen, emon probatxu bet, kristona da. Jo, estetikak eta jolasten bat gogoratzen dit. Igual PlayStation bat. Quake gogoratzen dit pixat. Estetika baino mapan zenbait gauza eta ikuste ditutena. Igual batez be PlayStation bateko joku shooter sarrak. Esteko lako pixelan distortzin hori ukitxin bera tekstura batzuk, baina izi gogoratzen dugu modeloan kalidadiek eta bar, baina bai. Eta hori zen niri pila harritxuste, eta azkenin batien ibinaz gehizen bat jolasten speedrun moduen edo alik eta azkarren ibiltzen, seganera hausasko edo mekanika prozedural batzu idekoz bai, ikusak aldatzeko da holan, eta ordu pila aldazu sartun demoan, Benetan alako beldurraro ematen dau? Arroio txarra igual gehiago. Ambientazioa gehiago da. Bai. Beldurrezko historia baino ez? Vale. Bai, nire peni bot ez ez que holako oso zer. Beste estetika laitxo bategaz, mendizek igoten eta bar, dutxi gata izango zala joku bet, amarrekoa, kriston mekanika landu edekoz. Wholesome game bat, mekanika bat. Bai. Zelan funtzionetan daben olako sasoi edo neke sistema bat dau, eskubako txien, fizikak eta super ondo landute dauz, zelan mugitzen zaren, gero sokakaz, kordelakaz eta lakoakaz mekanika desberdine dauz. Usapila dauz demoan, inventario sistema soro bat bai, olan pisuegaz eta jokatzen debena eta bar. Eta benetan, niri harritxuste, exagerau, neban espero lako joku bet. Bitxu. Proba eman berko dio. Listo, gaurkoz ez? Bai, nigatzi bai, horantxe bukatzen dugu, zeia urdutxu paseta gabiz, bai. Bueno, eskerrik asko, Oregon zaten da komentarioak egiten txatian. Ez dugu, hainbeste komentatu, baina bai,
pixkate ados, ez? Komentatu ditzen gauzekin, pentsatu eta Mesian komentario hori izango dala gehiago abouet de gaitik, pentsatu Hori da. hola repau dut, eta bai, eskerrik asko, entzun eta partekatzea gaitik zuen ideiak, eta batez be aritz eta landerri baitza, hor egotea gaitik, tope, eta datorren astera. Zerrik asko den hori, bai, hori da. Datorren astero gara. Ondo segi. Agur, ondo bili. Venga.